Bideo honetan jarriko dugu deribatuen kontroltxoaren emaitzak eta esplikatuko ditugu nola egiten diren deribatuak. Lehenengoa da I berdin bost bider sinu berbi iru isa gehi arku sinu iru pi. Konturatzen bagia arku sinu iru pik ez dauka isarik, orduan zenbaki bada, eta gaina ez du existitzen. Arku sinu iru pi ez da posible, angelua dauka sinua iru pi, sinua bat eta minus baten balioen artean dago. Orduan, hasteko gaizki jarrita dago galdera, eta gainea, hau zenbaki bat bezala funtzionatzen duenek. Orduan egin behar dugun deribatua da honena. Eta hemen zer daukagu? Bost bider konstante bat, bider funtzio bat. Baina funtzio hau da berreketa bat. Eta berreketa da sinu batena. Eta gero sinua da iru isadena. Orduan funtzio konposatua esplikatu behar dugu. Lehenengo gauza, deribatua jarri behar dugu beste lerro batean, ezin dugu jarri berdin, eta hasi deribatzen. Bost esan dugu konstantea, gero sinuaren deribatua bi bider sinu berbat iru isa, bider sinuaren deribatua kosinu iru isa, eta bider iru isaren deribatua iru. Jarriko dugu honen deribatua gehi 0. Orain simplifikatu. Bost bider bi bider iru, amar bider iru hogeita amar, sinu iru isa, kosinu iru isa. Egia da sinu kosinu, bi sinu kosinu formula bat dela sinu angelu bikoitzaren sinua. Orduan hemen jarri daiteken, baino ez da beharrezkoa. Berdin sinu 6 isa. Baina nahikoa da soluzionekin. Hori ningo dugu bigarrena. Bigarrenak ere bai da ez. Kasu honetan da biderketa bat. Daukagu hemen funtzio bat, eber lau isa, bider logaritmo bat. Eber lau isa, oso erresa da, baina kontuz lau isaren deribatu egin behar da eta. Eta logaritmoaren deribatua ere bai egin behar da, baina hemen falta zaiguna da ere polinomioaren deribatua. Orduan hasiko gea, formula aplikatu behar dugu, biderkaketa baldin badago, ez dago beste remediorik formula aplikatzea. Orduan da lehenengoaren deribatua, esan duguna, eber lau isa bider lau, bider bigarrena deribatu gabe, logaritmo isa berriru gehi lau isa ken bost, gero gehi, formulak dien bezala, lehenengoa deribatu gabe, eber lau isa, bider, gero logaritmoaren deribatua dela bat zati. Isa berriru gehi lau isa ken bost, bider logaritmoan epertar amar, logaritmo amartarra delako, baina hain falta zaigu isa berriru gehi lau isa ken bosten deribatua, dela iru isa berbi gehi lau. Txukun jartzen, ez dago aukera hundilik, baina eber lau isa eta eber lau isa igual biderkagai komunaterako dugu, eta besteik ez lau ere ez dago, hori bakarrik egingo dugu. Eber lau isa, bider, lau, logaritmo isa berriru gehi lau isa ken bost, gehi, hau ja atera dugu kanpora, hau jarriko dugu goien, iru isa berbi gehi lau, zati, isa berriru gehi lau isa ken bost, eta bider logaritmoan epertarra. Eta nahikoa da, ezin da gehiago simplifikatu. Hirugarrena zatiketa bada. Goikoa, zati, bekoa. Problema bakarra da, goikoa aldi berean biderkaketa badela. Orduan idatziko ditugu pauso guztiak, ondo idatziko ditugu. Orduan, lehenbizi, zatiketa bat baldin bada, da bost isa bider logaritmoan epertar kosinu isaren deribatua, bider bigarrena deribatu gabe, ken lehenengoa deribatu gabe, bost isa bider logaritmoan epertar kosinu isa, bider bigarrena deribatuta, lau berri isa, logaritmoan epertar lau, zati, bekoa, berbi, lau berri isa, berbi. Jarri daiteke lau berbi isa,
baina, bueno, hola utziko dugu oraingoz. Baina oraindik ez dugu bukatu, falta zaigu hau deribatzeko. Orduan, hau deribatzeko egin behar dugu berriro biderkaketaren formula. Bost isaren deribatua, dela bost, bider bigarrena deribatu gabe. Logaritmo kosinoarena. Gehi lehenengoa deribatu gabe, bider bigarrenaren deribatua. Bigarrena logaritmo bat da. Logaritmoaren deribatua bat zati. Bat zati kosinu isa. Baina kosinu isa aldi berean funtzio bada, orduan funtzio konposatua aplikatu behar da. Dela minus sinu isa. Vale? Berdin da goien jartzea edo ondoan jartzea. Vale? Hau da hemen parentesian daukaguna. Parentesian daukaguna, ja egin dugu deribatua, falta zaigu, bueno, ez aikabitzen, baina jarriko dut onduan, lau berrixa, ken, azpilan jarrituko dut, ken, hemen dagoena, bos berrixa, logaritmone pertar kosinu isa, bider lau berrixa, logaritmone pertar lau, zati, dena, zati, zati lau ber bi isa. Berdin, bueno, ez dago ezer simplifikatzerik. Bos bat atera kanpora gehienez, edo ez dago beste zerik. Utzi daiteke horrela. Bueno, eta horrela utziko dugu. Eta laugarrena, bueno, da arku, tangente, kosinu eta polinomio bat. Funtzio konposatua. Orduan, lehenengoa, arku tangenteren deribatua, da bat, zati bat gehi isa berbi. Bueno, nola gure kasuan ez da isa daukaguna, da kosinu bosken isa, pues jarriko dut hau berbi. Vale? Ze falta zaigu orain? Kosinu bosken isaren deribatua. Kosinuaren deribatua minus sinu bosken isa. Baina ze falta zaigu oraindik, bosken isaren deribatua, dela minus bat. Minus eta minus plus, pues bat bider sinu bosken isa, zati bat gehi kosinu berbi bosken isa. Vale, eta ya está. Hau da deribatua.